Bueno, bideo honetan azalduko dugu zer dan funtzio periodiko bat. Bueno, hemen dago adibide bat, dugu noria bat, bai? Eta hemen alboan agertzen da grafiko honetan, hemengo kabina batek zelako altuera hartzen duen momentu bakoitzean. Buelta oso batean hasten da 0 altueran, hasten da igotzen, momentu batean hartzen du altuera maksimoa, 40 metrokoa, eta gero berriro atzeruntz bajatzen dau. Eta buelta bat. Claro, noria baten ez duzu ordaintzen buelta bakar bat emoteko, ez da buelta batzuk emoteko, bai? Bueno, orduan kabina horrek hartzen duen altuera ez da amaitzen hemen buelta baten. Bueno, egingo dugu hemen behian horren grafikoa, bai? Hartuko dugu buelta bat. Bai? Lehenengo 30 segundoak pasatzen zenean, berriro hasten da beste buelta bat. Vale? Bigarren buelta hasten da, hirugarren buelta. Berriro hemen. Etolan, egongo ginen, motorra paratu arte edo bizita osoan. Vale? Eta orduan, horren grafikoa geratuko zen holanik. Bai? Errepikatuz doi eta jarraituko zuen errepikatzen. Bai? Bueno, honen moduko funtzioak deitzen dira funtzio periodikoak. Hau da, tarte konkretu baten gertatzen dana, behin eta berriro errepikatzen doana. Kasu honetan, 0 eta 30 segundu tarte horretan gertatzen dana errepikatuko da. Bai? Bueno, tarte horren luzerari deitzen diogu periodoa. Hau da, funtzio hau, funtzio periodiko bat, eta bere periodoa da 30. Bai? Hau da, 30 luzera daukon tarte baten gertatzen dana, errepikatuz doalako behin eta berriro. Hori da funtzio periodiko bat.